Guardianeko enpresatarian aurkitzen gara une honetan bertan, duela egun batzuk iragarri bezala, mobilizazio ekin diete bertako langileek fabrikaren itxiera ekiditeko, eta gaur goizeko bostetatik aurrera hemen elkartu dira enpresa batzordeko kideak, baita eskualdeko beste hainbat lantegitako langileak ere, eta zenbait herritar ere bai, lantegiaren itxieraren aurka protestatzeko eta ekiditeko, labearen itzalketa prozesua abian jartzea. Enpresa batzordeko kideak une honetan lantegi barrura sartu dira, bertako egoera zein den ikustera, baina sartu aurretik adierazpenak eman dizkiete bertan elkartu diren herritar guztiei, eta azpimarratu dutenez, Eusko Jaurlaritza ez da enpresa batzordearekin harremanetan jarri, langilea direnean egoera honetan guztian lehenengo kaltetuak, eta iragarri dute orain arte bezala mobilizazio egutegiarekin aurrera jarrituko dutela. Informazioa eguneratzen jarrituko dugu une oro aiaraldea.eus atarian.